Goienerren urteak daramatzagu eredu energetikoa aldatzeko sorkuntza proiektuak martxan jartzen. Zertarako? Bazkideok kontsumitzen dugun energia propioa sortzeko. Energia berriztagarria eta parte hartzailea. Horretarako, ezinbestekoa dugu bazkideen ekarpena, zure babesa. Zuk ere, jarri zenezake zure alea sorkuntza proiektu hauek martxan jartzeko. Nola? 3 pausu emanda. Lehenik eta behin, Goienerrera bazkidetuta. Ondoren, Nafarkop kooperatibako bazkide egin. Eta orduan bai, nahi duzun ekarpena egiteko moduan izango zara. Zergatik egin ekarpena? Zure aurrezkiak erakunde baten esku uzten dituzunean, badakizu azken honek zertarako erabiltzen dituen? Ez, ezta? Sorkuntzan lagunduz gero, bai. Argi izango duzu zer ari zaren bultzatzen. Energia 100% berriztagarriaren sorrera. Euskal Herriko proiektu zabal eta sozial baten sendotzea. Bertako ekonomiaren garapena. Eta hori guztia, Goiener kooperatibaren erabakietan parte hartzeko aukerarekin. Leihoak zabalik ditugu zure ekarpena jasotzeko. Zatoz gurekin, eta jarrai dezagun guztion artean eredu energetikoa aldatzen.